Technoplanet blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Kaixo entzule, zer moduz? Agurrekin gatoz gaur, izan ere hauxe da Kinkaren bigarren denboraldiko azken atala. Deskantsua hartu baino lehen baina azken txampa. Dalia fabrika eraisten hasi direla salatu dute Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideek. Hori salatzeko protesta egin zuten hilaren 15ean. Eta besteak beste eraisketa geldiarazteko eskatu zuten. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 108,4 murriztu ziren iaz berotegi gasen isuriak. Ioberen behin-behineko datuen arabera, 2023an 1,5 milioi tona gutxiago isuri zituzten hiru lurraldeek, 2022ko datuen aldean. Halaber, energia kontsumoak eta emisioek marka utzi zuten 2023an. Europan eta Ipar Amerikan jaisten ari dira kontsumo datuak, baina ez Asiako hazkuntza konpentsatzeko adina. Berriztagarrien ekarpena handitzen ari da, baina ez da iristen 115ra. Indarrean da jada Bilboko emisio gutxiko gunearen neurria. Hilaren 17an jarri zen abian, eta hala autozaharrenek ezin dute erdigunera sartu. Horren harira, jauzi ekosoziala eragileak protesta egin zuen Bilboko udaletxearen atarian, eta neurria klasista dela nabarmendu zuten. Zubietako erraustegiak kudeatzen duen enpresa zigortzeko eskatu dio Nafarroak Jaurlaritzari. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak erantzun du Nafarroako gobernuak duela bere azpiegituretan legeak betearazteko ardura. Eta errespetua eskatu dio Jose Mari Ayerdi kontseilariari. Ba horiek azken 15aldiko lerroburu batzuk eta jarraian eduki gehiago. Gaurkoan udari begira ezin aproposagoa den gai batez. Gaur Kinka podcastean, hiriak, beroaldeak eta egokitzapena. Formula egokiaren bila. Kaixo, Liz, zer moduz? Kaixo, nagore, ba, tira, pozik, uda sasoia datorrelako, eta horrekin batera noski, ba, opor sasoia. Baina tristere bai egia esan, uda sasoiarekin batera, ba, Kinka bukatzen delako. Arrazoi duzu bai, baina apuntetxo bat, Kinka amaitzen da, bai, baina Kinkaren bigarren denboraldia, eh? Ez Kinka bere horretan. Beraz, entzule primizia, hirugarren denboraldia izango du Kinka saioak. Hori da, irailean itzuliko gara berriz ere, behar dugun indarra hartu ondoren. Hori ere egin behar delako, pausatu eta indarra hartu, baina hori baino lehen, azken termino bat ezagutuko dugu, bigarren denboraldi honen 19. 19, azkar esaten da, eh? Bai, bai. Eta atira nagore, zein da ba, termino hori? Ba, estres termiko. Ados, azaldu ba, zer den estresatu baino lehen? Ba, Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren arabera, temperatura altuekiko zein baxuekiko eta hezetasun erlatiboarekiko esposizioari lotuta dagoen arrisku faktore bat da. Estres termiko orduan, arrisku faktore bat da, muturreko temperaturekiko eta hezetasun erlatiboarekiko esposizioari lotuta dagoena. Eta zein arrisku ditu horrek? Ba, besteak beste, izerdia, kalambreak, nahasmenduak, zorabioak ere bai, eta nola ez, berokolpeak.
Bai, askotarikoak dira orduan, arriskuak bai. Eta pentsatzen dut pertsonaren arabera ere arinagoa edo larriagoa izan daitekela, ez? Ondorio horiek alegia larriagoak edo arinagoak izan daitezkela. Hori da, zehazki badator pertsona bakoitzaren karga termikoarekin zeina ingurumen baldintzen bero metabolikoaren eta jazkeraren zein norbera babesteko ekipamenduaren arabera ba aldatu egingo den. Bakoitzaren karga termikoaren arabera beraz, aldatu egin daiteke, interesgarria oso. Hala ere, prebentzio neurriak ezinbestekoak izango dira egoera edozein izan da ere, ezta? Hori da, eta hala aholkatzen zaie enpresei, prebentzio neurriak zehazteko eta hartzeko, langileak eta bereziki haien osasuna eta duintasuna babesteko. Ulertuta, nagore, mila esker eta ea ez dugun behar baino bero gehiago pasatzen udan. Hori da. Inoiz baino beroagoak izan dira azken 12 hilabeteak. Temperaturari buruzko erregistroak daudenetik, 12 hilabetez jarraian hautsi da marka munduan. Iazko udatik, ekainetik zehazki, aurtengo maiatzera. Europako batzordearen Kopernikus zerbitzuak eman ditu datuak. Batez besteko temperatura 1,63 gradu igo da. Eta horren bestez, gainditu eginda, adituek mugarri gisa ezarri zuten 1,5 graduren langa. Ohikoak bihurtu dira beraz marka usteak, eta pentsaliteke udari begira ere hautsiko direla beste hainbeste. Ohikoagoak izateak baina ez du esan nahi berosapa horietarako prestatuago gaudenik. Eta hain justu ere horri helduko diogu gaurkoan, galdera zehatz bati erantzun nahian. Prestal daude hiriak bero oldeetarako. Maria Ruiz de Gopegi beste hiruko ikerlariak sarri egin du galdera hori eta argi du erantzuna. Beroa hain arazo larria ez dela badirudi ere, adibidez iaz jende asko egon zen ospitalean eta baita hildako ere egon ziren abuztuko bero boladaren ondorio. Azken urtean zanleria kontzientziatzen eta klima aterpen berri eta bar ematen saiatu diren arren, oraindik ez dago hiriak guztiz moldatuta eta lan asko dago egiteko. Argi utzi du ikerlariak. Oro har hiriak ez daude prest bero oldeetarako. Baina zergatik, hainbat adibide jarri ditu. Gure hirietan, esango nuke, beroa zurgatzen duten material artifizialen nagusitasuna dela arrazoi nagusia. Gainera, itzala ematen duten elementuak gutxi dira, eta gainera zuhaitz eta berdegune gutxi da, eta horiek itzalarekin eta epapo transpirazioaren bidez, airea gozten dute, eta hiriko gune batzutan ez dago askorik. Gainera, gure eraikinen barruan ere, asko ez daude eraikita temperatura altuak aguantatzeko, ez? Adibidez, baduela markada batzuk modan jarri ziren beirazko eraikin altuak, ez? Batez ere bulegotarako eta oso gaizki funtzionatzen dute temperatura altuekin. Negutegi bezala bihurtzen dira. Eta gainera hirian trafikoa dagoenez ere, hori ere berokuntzan laguntzen du. Desberdina da autos betetako bide publikoak izatea edo tranbia eta autobusak izatea, bizikleta eta bar. Berotasuna pilatzen duten material horien artean badira hainbat bereziki kontuan hartu beharrekoak, baina material horiez gain badira aintzat hartu beharreko beste zenbait faktore ere. Tartean, koloreak. Materialak, esango nuke, badira, bidez, asfaltoa, hormigoia, altzairua eta horrelako materialak. Eta horiek eguzki energia eta beroa zurgatzen dute egun osoan zehar, eta azkenen gauean ere airera botatzen dute. Gainera, koloreak ere eragina du, kolore ilunak dira bero gehien harrapatzen duten. Beraz, konponbidea izango zen, lurzoru eta erikinetan, beroa gehiago islatzen duten kolore harrapatzen
argiak erabiltzea edo material horiek beste batzuekin ordezkatzea, adibidez, harria, egurra, buztina, lokatza edo azken urtetan koiztu duten hormigoi eraldatu bat, adibidez. Asfaltoren ordez, beste motako aglutinatzailea erabiltzen dutenak, ez? Mm-hmm. Eta noski, aldenean, estalki naturalak eta berdeguneak ezartzea edo handitzea. Lan ibilbidean azterlan ugari egin ditugun bidatuak izpide dugun gai honi buruz. 2020an kasurako ikerlan bat argitaratu zuen Marta Olazabal beste hiruko ikerlari eta lankidearekin batera. Ikerlan horretan Espainiako, Kataluniako eta Euskal Herriko hainbat hiri aztertu zituzten eta hausnartu zuten zer nolako neurriak zituzten 7 klima mehatxuri aurre egiteko. Besteak beste bero goldeen arriskuei. Hala, bero holdeek hirietan eragin ditzaketen kalte askotarikoak xiatu zituzten. Alde batetik, beroak erosotasuna edo bizigarritasuna murrizten dituela, bai eraikinen barruan, bai espazio publikoetan. Eta horren ondorioz, espazio publikoan erabilera alta dezake, ez, adibidez, eta onura sozial eta komunitario hoiek galdu daitezke. Eta gainera beroak ere eraikuntza elementuak eta materialak ondatu eta deformatu daitezke eta batzutan garraio azpiegiturak edapen daitezke edo trenbideak eta bar eta baliteke erabili gabe uztea. Eta gainera adibidez energia kontsumoa handituko zen. Kalte horiei baina beste hainbeste gehitu behar zaizkie gizakion osasunari eta bioanizasunari lotuak. Gizakien osasunan dituen ondorioak asko dira. Adibidez bero kolpearen ondorioz hilkortasuna eta erikortasuna areagotzea eta ere gaixotasun kardiobaskularren eta arnazbiden okerrera joatea edo alergiak iraupen handiagoa izatea. Ere adibidez eltzuek transmititzen dituzten gaixotasun zoonotikoak edo vektorialak areagotzea, adibidez denge, nilokosukarra, txikunguia eta bar, edo uretan edo elikagaietan dauden patogenen gehikuntza. Ez legionela, salmonelos, eta beroak biodibertsitatea alda daitezke, edo galtzea, alde batzuk bazamortu bilakatu daitezke, eta gainera baizurrite eta espezie inbaditzaileak agertu daitezke, txotasunak edatzea. Ere, baso zuteak ere aktibatu daitezke. Eta ura ere impactoa ditu, adibidez, giza kontsumorako eta berdegunek ureztatzeko urezkaeraren gorakada, eta ere uraren kalitatearen eutrofizazioa, edo ondatzea uraren patogenoak gora egiten dituelako, eta kutsatutako ur hori tratatzeko kostuak ere igotzea. Berotasuna hala ere, ez da berdin metatzen hiriaren erdigunean edo kanpoaldean. Erdigunean gehiago pilatzen da. Eta izena duen fenomeno mikroklimatiko bat da. Bero uartea, hiri askotan gertatzen den fenomeno mikroklimatikoa da. Enon, zementoak eta asfaltoak eta material guzti hauek beroa zurgatzeko gaitasuna dela eta inguruko gune naturalen, baina temperatura altuagoa izatea ekartzen duena. Orduan, egunean zehar, eraikitzeko material horiek beroa zurgatzen dute, horren ondoren, pizkanaka igortzen du. Hau batez ere nabaritzen da, espazio natural eskazak dituzten hirietan. Hirien dietako temperaturak, batez besteko landa temperaturak, baino grado 1, 2 eta 3 bitartekoak izan daitezke. Baina ere auzo baten barruan, adibidez plaza baten alboan edo eraikin baten alboan, temperatura desberdin nahiko handiak nabaritzen dira. Hain justu ere, Gasteiz erabili zuten fenomeno horren adibide gisa ikerlan horretan. Adibide gisa zergatik erabili zuten kontatu du. Gasteizen hiriko gune ezberdineko temperatura maksimoen analisia egin zuten eta mapeatu ere. Bai egunez da, bai gauez. Bero uarte efektu handiena non zegoen ikusteko eta horren ondoren adaptatze plana kalkulatzeko, ezta? Bi faktore izan ziren impactu gehien zituena, morfologia dela eta bat zen berdegunen proportzioa eta eraikinen artean zegoen espazioa, nola impactatzen zuten haizearen korronteen direkzioa eta guzti. Ondoren, ikusi zuten egunean zehar temperatura maksimoa iriko poligonoetan aurkitzen zela, zementozko gainazala dela eta energia pilatzen duena, eta sakonera txikia
zuena, erradiazioaren inzidentzia handia albidetzen duena, ez? Eta gauez, ba, erdegune kasko historikoan, zan ziren temperaturarik altuenak. Ba, trafiko eta pertsonazko daudenez, ba, temperaturak igotzen direlako, eta kaleak hain estuak direnez ere, ez dala erraza gauez, ba, erradiazio edo bero hori, ba, ies egitea, ez? Orduan hori, ba, murrizten du gaueko oste naturala. Horren ondorio, zer aukizuten, ba, egune hoietan, poligonoetan, eta baita, ba, aldezar rean, ba, berdegune gehiago ezartea. Nabarmena da hortaz, hiriak ez dira sortu klima eta natura krisiaren begiradapean. Hala ere, bada urtez urte presenteago dagoen gai bat, baina ez da inondik inora lehentasun bat. Azken finean, hirigintza egiterakoan, interesazko daude mailaren gainean, eta noizean behin erabiltzen dute aukera ekologikoa erabiltzea, baina igual marketing bezala edo horrela, ez? Greenwashing deitzen dana, eta beste interesa badute edo planan ez bada enkajatzen edo beste plano bateraino bultzatzen dute, ez? Kusten da, hiri batzuk serioago hartzen dutela erronka hau, baina beste batzutan, ba, oraindik zaiatzen da, zaila dala, hiri gintza egiteko norma hoiek eta ohitura hoiek aldatzea. Zer egin orduan hiriak bizigarriagoak izan daitezen, bero oldeetara hobeto egokitu daitezen? Hiriak eta herriak erresilientagoak izateko modu desberdin dauz, eta lehenengo izango zen eraikinen morfologia eta hiriaren morfologia orokorrean, ez? Adibidez, hiriak trinkoak edo densoak izan behar dira, ba, horrela zerbitzu publiko komunak, ba, eraginkorragoak direlako eta hiria oinez ibiltzea errazten duelako. Adibidez, erlazio soziokulturalak eta guztia, ba, sendotzen dutelako. Eta horretarako gainera, ba, inzinbestekoa da erabilerak nahasea. Ez dugula distantzia handirik egin behar, ba, eguneroko erreginetarako, ez? Baipatu gogun bezala, materialak ere nahiko importanteak dira, ez? Ba, erekuntza materialak, ba, material eta koloreak dagokienez, ba, kontu zibiltzea. Ere, ba, berdegunen edapena, benefizio asko ematen ditu, bai, klima aldaketarako eta baita orokorrean gizarterako eta osasunerako eta ba, lehendik daukagun berdea kontserbatu beharko genu, ez? Batez ere zuait handi eta zaharren aleak, be, horiek baitira, ba, onura gehien ematen dituztenak, eta alden guztietan, ba, soluzio natural hauek sartu. Eta gero, ba, trafikoa ere, ba, kotxeak eta aire girotua, ba, ordezkatzea, ez? Erekinetako autoak eta aire girotzeko sistemak, ba, hiriak berotzen laguntzen dutela ere pentsatu behar da. Beraz, alik eta gehien murruztu behar dira, ez? Eta motorrik gabeko mugikortasuna eta irten bare pasiboak edo biok klimatikoak bultzatzea irekinetan, eta bar. Eta azkenik, ba, aterpeak eta prestatzea. Alde horretatik, botere eta ardura handia dute erakundeek. Eta ikerlariaren iritiz, klima eta natura krisiaren begirada presente izan beharko lukete. Berdeguneak babestuz, garraio publikoaren erabilera sustatuz, eta aterpe klimatikoak sortuz, besteak beste. Erakundeek azkenean botere eta ardura handia dute zentzu honetan. Udalek arauak eta hirigintza planak agintzen dituzte, ba, eremu berriak diseinatzeko edo existitzen diren espazioetan erreformak egiteko. Haiek dira azkenean, ba, espazio publikoak nolakoak izango diren eta zenbat berdegune izango duten erabakitzen dutenak. Eta haiek ere ahalbidetzen dute edo ez, ba, kaleak birmoldatzeko obren ondorioz zuaitzak moztea edo ez, hiriak ere mugikortasun politikak sartzen dituzte eta ba, autopribatuaren edo garraio publikoaren erabilera bultza dezakete. Haien joan dago. Eta azkenik, ba, bero bolaren bat gertatuz gero, ekintza protokoloei buruzko informazio kanpainak egiteak edo klima aterpe posibleen kokepaneri buruzko informazio kanpainak ere egiteaz gain arduratzen dira eta hori ere oso inpaktu handia izan daitek. Izan ere, berdeguneak oinarrizko aterpe klimatikoak dira. Eta herritarrentzat arnasgune izateaz gainera, onura asko dituzte bero oldeen eta beste hainbat klima mehatxuren aurrean. Maria Ruiz de Gopegi.
Ba, izugarrizko garrantzia dauka gure herri eta hirietan berdegunak izateak. Beren aurka babesteaz gain, ba, berdegunak beste onura asko dituzte. Adibidez, ba, esponja giza ere jarrun dezakete eta hiriko uholdeak zaieztu. Klima mitigatzen ere laguntzen dute, ba, karbono ustutegi giza funtzionatzen. Eta gainera, ba, eraikuntzetan aire girotuko energia kontsumoa murriztu dezakete, hiriko edo aireko temperaturak jaisten badute. Eta gainera ere, ba, berdeguneak airea garbitzen dute, bako transpirazioaren bidez, eta kutsadura akustikoa ere murrizten dute, bioaniztasuna areagotzen dute, eta eragin zuzenak ditu osasun fisiko eta psikikoan. Eta onura horiek, ba, erresilientzia sozialean eta komunitatearen osasunean, zero har, ba, bizikalitatean asko laguntzen dute. Kaixo berri izoli. Kaixo, kaixo, nagore. Ea, zer albiste positiborekin emango diogu itxiera honi? Ba, ez pentsa albiste positiboak erraz aurkiten direnik, eh? Bazuetan begira eta begira aritzen naiz, baina aurkitu gauza gutxi aurkitzen dut. Pentsatzen dut, bai, pentsatzen dut. Baina badakit gaur ere ekarreko duzula zerbait. Ba bai, atal honetan bertan behin baino gehiagotan aipatu dugun albiste bat ekarri dut, izan ere, berriak daude eta entzuleek ere ba xehetasun horien berri izan dezaten. Ui, zerren inguruan? Bota. Ba, Oli, azkenean bazen garaia natura leneratzeko legea onartu du Europar Kontseiluak. Blokeatuta egonda, standby esango genuke, baina onartu dute. Wow, berri ona, bai, eta horrela amaitu daiteke demoraldia, horrela, bai. Bai, bai. Eta zer da zehazki onartu dutena nagore? Freskatu iezadazu memoria. Ba, araudiak Europako Batasuneko kideak behartuko ditu itsas eta lur eremuen 120 lehen goratzea 2030 baino lehen. Itsas eta lur eremuen 120 lehen goratzera 2030 baino lehen. Hori da, eta aipatu bezala, blokeatuta bezala egonda hiru hilabetez, baina Austriaren eta Eslovakiaren jarrera aldaketari esker aurrera egindu egitasmoak. Eta zergaitik, bi herrialde horiek oztopatu dute legaren onarpena edo? Horiek besteak beste bai, baina badira are gehiago oztopatu duten herrialdeak ere, izan ere, Austriaren eta Eslovakiaren botoekin azkenean neurriak lortu du Europako Batasuneko biztanleen 166 ordezkatzen dituen 20 kideren babesa, horixe baitzen araudia onartzeko gutxieneko baldintza. Baiezko botoek biztanleriaren 165 ordezkatzea. Ulertzen dut, bai. Zalantzati egon ostean, iritzi zaldatu dute orduan Austriak eta Eslovakiak. Hori da. Eta legearen aurka agertu diren herrialde eta elkarteek, zer argudiatu dute? Ba, nagusiki nekazari elkarte batzuek, eskuin muturrak eta eskuineko zeinbait indarrek kritikatu dute gogor neurrian, lehen sektorearen interesen kontrakoa dela iritzita. Harritzekoa. Tira, Oli, ba orain bai, bagoaz. Ai, bai, baina aipatu dizuegun bezala irailean izango gara bueltan, ez zaztu. Bai, uste dut esan dezakegula jada, irailaren 17an izango gara bueltan. Hori da, ongi gordeata. Baina, Oli, agurtu baino lehen errepaso txiki bat. Bai, hori da, betiko moduan. Estres termikoa zaritu gara iztegian, erreportajean hiriak bero oldetarako prestote dauden edo ez aztertu dugu, eta uste dut orain beti bezala kantua tokatzen dela, ezta? Hori da, azken agurra kantuarekin. Hori da, eta zer kanturekin gaurkoan? Ba, Olat Salvadorren Basan kantuarekin. Ezin hobea. Irailaren 17an elkartuko gara berri zemen, berriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Kinka, aizeak adinean jakiteko. Eta gogoratu, kinka egin alizateko berrialagunak behar beharrezkoak ditugula. Beraz, gustura entzuten bagaituzue, arpidetu buletinera eta egin berrialaguna.
eskerrik asko Olib, eta eskerrik asko bihotz-bihotzez uinez bestaldean, zaueten guztioi ere. Eskerrik asko zuri Nagore, eta uda onona basa. Egoak kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, ustorizko erreka bat, begiak hartu dizkizu lambroak, ta hortzurietan sagar gorri. Betain soil, atamarrak basoil.